Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, ekaina amaitzear da, bigarren kafeko denboraldia amaitzear da, iaia kafea amaitu zaigu estudioan, haze maldatxua azken txampa hau, San Pedro eguna da gaur, festa handia Euskal Herriko herri askotan. Asteasun, Etxarrin, Lasarten, Mungian, Sopelan, Pasai San Pedron, ziur gure entzule asko dantzan dabiltzala kalean. Zorionez, asteazkena da, eta dagoeneko badakizue hitz horrek musika esan nahi duela hemen. Beraz, guk ere dantza egingo dugu. Larun bateko parranda uste gabe luzatu zan igande guardiraino. Egarriak geundela eta zerbezata kalimotxoz jarri ginen leporaino. Festa kondo daude eta festa giroan gustora gabiltza, baina utz ditzagun santuak alde batera eta ipa ditzagun gaurko egunez gertaturikoak. Gaurko egunez jaio zen Antoine de Saint-Exupéry, hegazkin pilotu eta idazle frantsesa. Soberan ezaguna Le Petit Prince edo Printze Txikia liburua idazteagatik. Bigarren Mundu Gerran parte hartu zuen eta Alemaniak Frantzia garaitu zuenean New Yorkera egin zuen ies. Han idatzi zituen Printze Ile Horiaren eta bere Larrosaren abenturak. Ipar Amerikan 2 urte eman ondoren, Saint-Exupéry Europara itzuli zen Frantziako indar askeekin egan egiteko, eta aliatuekin borrokatzeko Mediterraneoan oinarritutako eskuadroi batean. 1944ko uztailaren 31an, 1945ean, armari gabeko Lightning P-38 batean eriratu zen Korsikako aire base batetik. Ordu biterrietarako hegazkina desagertutzaat jo zuten. Frantziako intsignian zeramatzan identifikatu gabeko gorpu bat aurkitu zuten egun batzuetara. Friul archipelagoaren ekialdean, Marseille hegoaldean. Saint-Exupéry zen. Suis-moi, là où je sais où, suis-moi, et si je suis pas, suis-moi. Bere liburu guztietan agertzen dira hegazkinak, Printze Txikia liburuak pilotu baten historia kontatzen du, eta ez historia. Zea nola, dabilen txio herri euskalduna, historio eta historiaren arteko dikotomia linguistiko euskaltzalean. Tira, Saharako basamortuan matxuratutako hegazkinak konpontzen saiatzen ari den bitartean, B612 asteroidetik datorren printze txiki batekin topo egiten du. Eta hortik aurrera, asteroideak, Larroxea, geografoa, Asteria, Turkiar astronomoa, erregea, mozkor bat. Eta esaldi famatu bat. Nire sekretua kontatuko dizut. Bihotzarekin bakarrik ikusten da ondo. Funtseskoena ikusezina da begietara. Que fet per ser així, pobrets em volen arrencar només una vegada, després s'haurà acabat. Esaten den bezala, gizonon bakoitzaren atzean emakumeon badago. Bai, emakumeak beti atzetik. Tira, ulertu duzu. Printze Txikiaz hitz egiten dugunean beti idazla aipatzen dugu. Baina badakizu inspirazio iturria emakume bat izan zela? Consuelo Sunzin. Buenos Airesen ezagutu zuten elkar Consuelok eta Antoanek. Idazleak han egiten zuen lan, mezularitza enpresa bateko piloto bezala. 1931an ezkondu ziren. Baina idazlaren familiak ez zuen Consuelo onartu, kanpotarra zelako. 12. mendetik zetorren familia aristokrata bateko kidea zen Saint-Exupéry, eta horrek eragina izan zuen ingurukoen arrazakerian. C'est l'histoire de Consuelo, celui qu'elle aimait partir. Il s'est envolé dans la nuit. Elle
Horregatik, idazle frantsesari buruzko liburu gehienetan ez dute Consuelo aipatzen, beste emakume ikusezin bat. Eta horregatik aipatu nahi izan dugu guk, historiako liburu garrantzitsuenetako baten inspirazio iturri izateak bere aitortza merezi duelako. Badakizu ezein zen Consueloren ez izena? Tropikoetako Xerezade. Tropikoetako Xerezade, gaur kasualidadez edo tropikoen nazioarteko eguna da. Guazen tropikoetara. Guazen. La línea del meridiano que dejó a un lado el azul que fundía cielo y mar y perdonaba los pecados. Ekainaren 29 aukeratu duzuen Nazio Batuen Erakundeak tropikoen eguna ospatzeko eskualde horiek gizateriarentzat dituzten aniztasun eta potentzialtasun handiak ezagutarazteko, bai eta eskualde zabal horietako biztanle guztiek dituzten erronkak eta aukera handiak ezagutarazteko ere. Baina zer dira tropikoak? Tropikoak lurraldeko bi zonalde dira. Lehenengoa, kantzer tropikoa izenekoa paraleloen artean dago, hemisferio borealean, eta bestea, hemisferio australean, Capricornio izenekoa. Ni beti Capricornioko tropikoaren alde. Urtarrian jaio nintzen, Capricornio naiz. Ni kantzer naiz, tropiko bat, zuzago eta beste tropikoan etzako. Ze ona. Ja. Ikusten omen dute eta bidaia turistikoak egiten omen dituzte tropikoetara. Ni tropikore gabiotzen hauzue, beraz, Zamundara joango naiz. Inigo, baina badakizu Zamunda ez dela benetako errealde bat, ez da? Bai, baina ara joan nahiko nuke. Gaurko egunez estrenatu zuen John Landis zinema zuzendariak Coming to America edo Zamundako printzea filma. 1988an. Ze hona dan pelikula hori. Eddie Murphyk Zamundako printzearen papera egin zuen, benetako maitasunaren bila New Yorkera joaten den printze afrikarrarena. Pelikula txarra. Printze txikia, Zamundako printzea, bigarren kafea monarkikoa garela esango dute. Ez, gu bestelako erregetza batean sinisten dugu. Gure gonbidatuak dira, gure printze eta printzesak. Printze bihurri bat dator gaur gurera, Gartxot Unzain. Nora ez eroso liburuaz eta gau proiektuaz arituko gara berarekin. Eta Iker Piriz erregea dator, The Blues King deigen izaioke. Elkarrezketa akustikoa eskainiko digu, eta gauzatxoa kontatuko dizkigu. Eta Kolonbiara begira jarriko gara, egiaren batzordeak argitaratu zuen txostenaren inguruan. Aizue, gauza asko kontatzeko urrengo 2 orduetan. Denak prest, ekainak 29 ditu gaur, eta asteazkena da, azken aurreneko denboraldiko bigarren kafea. Ongi etorri guztiei. Naiz irratian zarete. Zuekin palmeren eta kaktusen erregea. Iñaki Lasa Etura, arratsaldeon. Arratsaldeon. Goiuri zer dira? Urre koloreko txinpartak. Zuekin urre koloreko txinparten erregina. Goiuri ez eizaren dira. Arratsaldeon. Eta izketan ari zaizuen hau, erreinu honen atea zaintzen duen gizajoa. Gaur bigarren kafeak 430 du, arratsaldeak 4 eta 10 minutu izango ditu 5 segundu barru, ekainak gaur 29, eta gu hemen 3 eta laizter 4 izango gara, eta gero gehiago, eta gehiago. Ongitorri guztioi bigarren kafean zarete, naiz irratian.
cocaine flame in my bloodstream. Sold my coat when I hit Spokane. Bought myself a hard pack of cigarettes in the early morning rain. Lately my hands, they don't feel like mine. My eyes been stung with dust and Ez dakit oso zergatik, baina gaur Reila Montana handiaren Jolin kantu honekin abiatu nahi genuen bigarren kafea eta maite duten tarteari ere bidea egingo dio. Ze Iñaki Lasaetura kontatu barko diguzu. Denboraldiko azken maite duta. Azken biak agian. Wow. Dituzu, ondo. Ze esku zabal. Bai. Eta ze bihotz zabal. Maite dut asko. Asko maite dut nik. Batetik egon gara gaur bazkal orduan telebista saio bateko lehiaketa bat ikusten eta izue maite dut Miluze itzuliko dela. Egia da. Enteratu gabe nengoen? Etzen egiten. Zein mundutan bizi naiz. Bai. Esango nuke, Asteroide batean. Miluze itzuliko da. B172 asteroiden. Bai. Norbaitek nahi badurekin apuntatuko da. Miluzera? Zuek izan zenuten joan behar beste batera Iñaki eta Goiuri. Bai, baina Miluze ez zegoelako. Ez zegoelako, hain Miluzera beto. Baina ez dakigu nolakoak izango diren frogak. Bueno, zeiatuko da. Guztirako prestabete zuek. Ez dakite. Gauzat esango, zuek biok esan zenuten, aurreko denboraldia amaitzerako, trikitixe jotzen ikasiko zenutela, Xabi Solanoren kantu bat jotzeko. Baina Xabi Solano ez da itzuli gurera, beraz. Hori balin badarazoa etorriko da, baina zuen kalderako, ze ez duzu trikitixa jotzen ikasiko. Ez dizuet animatzen, gitarra hartu eta blues bat joko duzuelaren zine egitea, hemen Iker Piriz etorriko delako, ez flipatu, ze oso zaila da. Ez hori izan? Bale, bazpade. Esan zenuten, lehiaketatera joango zinatela, eta gainera irabaziko zenutela, hori ere ez duzu egin. Irabazi egingo genuela esan genuen? Promesa bete gaben klubeko lehendakariak zarete edo? Mikrofono barruan edo mikrofonetik kanpo izan zen. Hombre, apromis esaten du Iker Pirizak abesti batean, eraz? Egarko dugu. Nira ez dakitena da Goiuri, oino zelantza dituzu, gorka ida esaten behatani. Orduan Goiuri azkar ibili. Wow. Nik aurrena Goiuri esan dut, orduan Goiuri itxingo dugu, bale gorka? Nik ikusi nahi dut, ea nolakoa den Miluze berriaren lehen atala, ikusteko nolakoa den lehia eta... Gorka, guk Miramongo tabernan itxarongo diegu, nikan laguna da azkar jende jatorra dago Miramon, da antxe, trago hartuta, itxingo diegu. Beraz hori zen maite dut bat. Maite dut bat. Bestea? Eta biharren atxorakeri bada, baina da imperfekzioaren edertasuna. Eta ez dut atxorakeri badalako, aurreko namarekin egon etxean, eta bekainan dakatile bat dala bi edo hiru aldiz luzegoa beste hileak baino, eta nera amak izan kendu zazu hile hori superritxusia da, kendu gaizki gatze da, eta nik kariñoa diot. Ze hor dago, goran, beha bakarrikan hola destakatzen, eta nik ez kendu nahi, eta nik politerutze zait. Eta horretik perfecto izan behar du ez, dena perfilatuta, ondo depilatuta, ondo moztuta dena, ez, hau politagoa. Gaina beti izaten dute bekainei buruz, ez dira bikiak. Anai arrebak edo aizpak edo dira. Eta niri asko gustatzen zait hori beti imperfekzioetaz hitz egiteko, ez? Beti jendeak eske bekaina hau eta bestea baino gorago dago edo bestea baino, ez dira bikiak. Gora bekainak. Gora. Goiurita zure maite duta zein da? Nik gaurko maite duta bideo batekin prestatu dut. Eta bideo badaukagu? Nik daukat. Nik erakutsiko dizuet. Baina audio zuten entzun behar? Ez. Bideoa da. Eta irratitik entzuten ari direnei kontatu egingo diogu. Deskripzioa egingo dizugu izaten. Bai, bida. Gaur irakurri dut, eta ez dakit zergatik gaur, baina ikusi dut Esloveniako itzuliko... Hau nik kontan ezake? Kontatu. Azken kilometroan dira Jaun Andreok Esloveniako turreko 5. etapan Tadej Pogačar Frantziako turreko irabazlea eta bere lankide eta morrontza langile fina den Rafael Maika bien artean, hortxe irudia berriro beharko nuke Goiuri, berotzen ari naiz. Entzuleak ez badaki, etzi Frantziako turraren kontakizunari helduko digu. Azken 200 metrotan Tadej Pogačar eta Rafael Maika elmugan marrara heltzen, eta oraintxe harri egiten ari dira. Tadej Pogačar eta Rafael Maika, nork irabaziko gaurko etapa eta Maikari egokitu zaio. Hortxe bultzada maiote berdearen, berdeskaren eskutik eta Rafael Maikaren etapa.
bai, horixe. Hau duela bizpairu aste gertatu da? Oain dela gutxi, bai. Maravillosua. Kainaren 18an gertatu zen, eta Esloveniako esan bezala Inigok 5. Etapan esan du, baina 4. izan zen. Laugarren izan zen. Informazioa, testinguru pixka behar nuen. Bai, Pogačarrek eta Maika, esaten da? Rafal Maika, bai. Maika, bai, Poiakar eta Pogačar. Hau, txin, segundu bat, hau azaldu behar dizugu entzule, hau azaldu egin behar dizugu entzule. Goiuri Ezeiza Arandia iritsi zenean bigarren kafearen tren ontara, lehenengo gunaietan, turraren kontakizun lanetan genbiltzan, Zurriolako etorbidean, ostiraletik aurrera hariko garen bezelaxe. Eta bertatik gainera jarra izakezu turra, publikoa etor daitekeara, ondo zainduko zaituztegu, pantaila erraldoiarekin eta gure kontakizunarekin turra gozatzeko. Eta Goiurik orduan txeo deskorritu zuen, Pogačarren lehenengo turra zen, Egan Bernal gainditu zuen hartan eta askorentzat ez ezaguna zenean. Eta hasi zen itjokoak egiten. Pogakar irakurrita, poiakar, eta mikrotik kanpo alaxe egiten du, eta gaur eskapatu egin zaio. Nahi gabe atera zen lehenengo aldiz, eta ja gure subkonstientean hiltzatuta geratu zen. Inor zalantzarik badu prosaiklin estatzen, estatistika guztia daude, informazio guztiak, Pogačarren inguruan, haren tresnaren tamainaren inguruan ez dugu berririk izan, beraz, ezin jakin, horutziko dugu imaginarioan airean. Ai, ama, zer lotxa. Bueno, Pogačarrek eta Rafal Maikak Arriorriar egin zuten. Erabakitzeko nork irabaziko zuen etapa hori, eta iruditu zait hain zoragarria, nik txirrendularitzaz askotan aipatut ezakidala ezer, baina biak elkarrekin iritsi, eta ikustea nola, biak elkarrekin doazen, eta erabakitzeko nor izango den legena, lehia borrela aserre bat egon beharrean, erabakitzea, Arriorriar egingo dugu, gainera Arriorriar egingo dugu, txirrindaren gainean gaudela. Eta lortxe, aurrera jarraituz, eta Arriorriar, eta irabazi zuen Maikak, eta noski Pogačarrek onartu zuen, eta horrela izan zen etapa horren amaiera, eta iruditu zait, zoragarria, eta ez dakit, zergatik gaur arte ez zidan inork kontatu hau. Ez da nik ere. Nere maitu dut oso simple eta kafearekin lotuta. Baina gustatu zaizuen nere maitu dut. Asko, oso polita eta... Maite duta eta gindutena. Haupa Pogačar, haupa Rafal Maika eta... Eta haupa Arriorriar dala munduko jolasik divertigarriena edozein adineko pertsonek jolastu ezakete eta jartzen balin bazarete belaze batean lagunekin. Eta talde bat iskin batean, eta beste talde bat beste iskin batean, eta korrika hasten zarete belazean, eta elkar topatzen duzue bidetik, eta orduan egiten duzu Arriorriar eta jarraitzen duzu korrika, nik pasaden udela hilabete batzuk jolastu nuen kuadriakoekin pixka bat moskor geundela, eta esan barruen jolas horri azido laktiko usainak dariola, baina akaso ardo usainak dario gehiago ez da. Egin behar dugu bigarren kafea Arriorriar lehiaketa. Ere maite dut oso simplea da, etxean goizean goiz jeiki eta lanean hasi behar duzunean, pentsatu eta bapatean, ez daukat kaferik. Kakazarra, ez daukat kaferik. Eta bapatean, konturatzen zara. Ez daukat kaferik kapsulan, baina daukat kafetera italiana, eta Iñaki Lasaeturak ekarritako kafe kolombiarra oraindik geratzen da, eta txaka, goizean goiz, astezea kafea prestatzen, ez joziona. Eta batzutan, uste dut, beharko nukela gehiagotan kapsulak bukatzea, konturatzeko denbora pixka inbertituta, kafea beste modu batera hartu daitekela, eta bizitzaren abiador hontan, batzutan aztu ere egiten zaigula. Hori da nere maite duta, arratsaldeko 4 eta 20etarako 17 segundu falta dira. Zuzenean gara, Naiz Irratian bigarren kafean eta blues giroan murgilduko gara zuekin, segituan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea.
itxi begiak eta disfrutatu musika. I don't need a helping hand, baby. I've never seen her get around playing this place. If I have no done, would have been a shame, baby. Well, now I need to know. Izan zitekeen Memphis, izan zitekeen Louisiana, Mississippiko Delta, baina ez da. Belarriak engainatu daitezke, historiako western ezagunenetako asko, Andaluziako basamortuetan grabatu ziren bezala, blues musika edozein lekutan egin daiteke. Erraietatik, arimatik sortzen den musika da, eta erraiak arimak denok ditu, ezta? Bai, behintzat gaurko gonbidatuak Iker Pirisek gurean dugun blues musikari entzutetxunetako bat. Hala definitu zuen Kid Ramosek. Ederra da bluesaren sustraiekin hornitzen gaituzten belaunaldi berriak entzutea. Hori bera da Iker, gitarra zorrotzak eta ahots gordina. Elektra aurkeztuko digu Tolosarrak Iker Piris and his Dual Electras izenpean 2008an argitaratutako lana. Ikerrek sortutako 10 abestiz osatutako proiektua da, diskoa da, proiektu pertsonala bluesaren bitartez egindako barne bidaia bat. Zuek ere gonbidatuta zaudete gaurko bidaia akustikora. Ongitorri bigarren kafera, Iker. Mi esker zuei, eskerrik asko. Bidaia akustiko egingo dugu hori Ikerrek gitarra akustiko ekarri duelako, bitartean guk jarraituko dugu, ere azken lana entzuten, hau formato elektriko bete-betean, eta antxibiliko gara aurrera etatzera ez zeinek. Bai, eta aipatu dugu barne bidaiara, barne bidaia bat, ze topatu duzuzuk barne bidaia honetan, eta zer topatuko du entzuleak? Bueno, azken finean kantak neronek idatzitakoak dira eta pixkat nere barnean duazkagan ideiak edo hor kantuetan plasmatzen zeiatzen naiz eta nere taldekideekin partekatu. Ja, blues musikan oso ohikoa da, ez? Erroak arekatzea, bertsioa jotzea, bertsioa jo edo agian jaso abesti bat hartu eta zeure egitea, abesti hori ja aldatzeraino. Baina oraingoan zuk dezitu duzu zure abestiak nahi zen dituela proiektu honetarako eta zu sort dituzu 10 abesti, ezta? Bai, egia zuk esan dezun bezala, musika estilo honetan beti moldaketak egiten dira, nik de bai asko egiten ditut, baina ja nire lehengo proiektuarekin eta honekin gustatzen zaite zenatokira jotzen manaiz jaialdi batera edo reperkusioa duen emanaldi bat jotzea edo nero diskoa defendatzea, neuneronek egindako kantak jotzea. Imaginatzen dut oso desberdina izango dela holtza gainean zuk zure abestia jotzea edo aspalditik ezaguna diren edo ezagun izan gabe baino herri bitxiak diren abestia jotzea baino, ez? Oso desberdina izango dela. Bai, azkenean manta bat bezala da eta bastutan murgiltzen zera eta babesten zera zure kantutan eta zure letretan eta konfidantza ematen dizu batzutan sortutako kantuak hor defendatzea edo eskaintzea entzuleari. 2019an solo argitaratu zenuen bakarkako lana. Urtebete gerago 2020an berriro heldu zenion taldea izateari, taldearen manta izateari ere, babes hori Iker Piris and his Dual Orkestras izena jarri zenion talde honi, Abdel Bebop eta Andy Martin daztegazu, kontrabaxu jotzailea eta bateri jotzailea, joan gatezken diskoaren astapenera. Bakarreko lan bat atera zenuen, eta argi zenuen, beste zerbait egin nahi zenuela, urrengo lan bezala, talde indar hori eman zeniola. Bai, gauza da, blueseko bi bertientea guztadez ezkit, bai akustikoa eta elektrikoa, eta oain dela 4 urte Texaseko gitarrista bat etorri zen gira bat egitera hemen, Frantzia eta Espainian, eta hor ezagutu nituen Abdel eta Handi, guk sekzio ritmiko bezala egin genion, eta hor burritu zitzaidan, behaiekin taldea egitea, eta neure kantuei forma ematea.
Orduan hori izango litzateke pixkat bakarkako akustikoko nire ideia eta bideo hori alde batetik eta bestea Abdel eta Handirekin dudan proiektua beste alde batetik. Ondo molatu zinaten seinal, ez da? Texaseko gitarista honekin egon zinetenean, zuek hirurok alde ritmiko horretan ondo ulertu zineten eta esan zen, oain gure txanda. Bai, oso erraza izan zen, hasieratik. Bera itorri baino lehen 2 emanaldi egin genituen hemen Euskal Herrian, eta ja lehenengo akordetatik bagenekien hor zerbait berezia zegoela. Orduan, pixkat nola esaten da euskeraz, desarrollatu, garatu, pixka bat garatu dugu hori, eta hor gabiltza, desente jotzen. Uste baino ohikoagoa da, ez, generoan bertan bluesean eta blues jaialdien giroan elkarlan horiek, jaialdi batean, kontzertu batean kointziditu eta gero horri jarraipena ematea, proiektu batean gauzak elkarbanatuz, kolaborazioak eginez, esango nuke bereziki bluesean asko gertatzen den zerbait dela ezik, Bai, ados nagozukin, bai. Egia da, azkenen musika estilo hau hizkuntza bat bezala da, eta orduan zure hizkuntza hitz egiten du norbaitekin, elkartzen zarenean, hori garatu nahi duzu pixka bat eta disfrutatu nahi duzu. Orduan, beti aurre puntu bat bezala norbait ezagutzea genero hori jotzen duena, aurre puntu bezala polita da, bai. Eta gero, elkar ondo ulertzea oso garrantzitsua da, noski, baina zer ematen dio bakoitzako, zer dauka bai Abdelek, bai Handik zen da bere indargunea, azkenen ondo seguru molatu zela, beste askorekin ere oso ondo molatu zarela, bai. Bi hauek zerbait edukiko zuten proiektu honetan sartu nahi izateko, zein da behien indarguneak agian? Bale, gauza da Frantzian bai dagola, estatu mailan, aurrera pauso batzuk, baino aurrerago, hemen baino. Zeratik, horre, 50. hamarkadatik eta 60. hamarkadan estatu batuetako musikari asko etortze ziren jazz eta blues musikari asko. Orduan hor, revista asko daude, jaialdi pilo bat. Orduan, hemengo inorre gutxitu gabe, baino bai da egia baiek hizkuntza oso ondo menperatzen dutela eta oso akostumbratuta daude olako musika jotzea. Orduan Noski, aipatu ezun hori, hemen ez da ohitura hori egon, ezakit ere, entzulen atletikan badagoen entzule base handi bat, ez dauden hainbeste entzule edo nolakoa da hori? Azkenean batzutan bai topatzen zea jendea inoiz ez dala, edo oso gutxitan blueseko emanaldi batera junt, eta igual ez ditu ezagutzen estilo horretako musikariak, baina azkenean kontzertu batean dagoenan emanaldi batean bai esaten du, ze ondo pasaeten, ze musika politia. Azkenean agian bai dagoela beste alderdi batzuetan entzule espezializatu gehiago, baina azkenean bihotzara iristen baldin bazaio musika, horrek garrantzi asko dauke. Gero fideltasun handiko jarraitzaileak ere badira, ez? Blues jaialdietan dagoeneko, ez dakit kuadria edo lagunak egin dituzten zaleak, eta han eta hemen, eta joan daitezkenak ez dakit Arago Iruntz, eta gero Naparro edo Errioxara, eta ondoren topatuko dituzu iparraldean, eta ez jende hori ere bada oso fidela, eta hor badago bluesaren familia ondi xamar bat, ez? Bai, nik ezagutzen ditute hemen Euskal Herriko jende asko, adibidez estatu mailan mugitzen direla, adibidez zaude Frantzian jotzen edo Portugalen, eta bapatan hor agertzen zaizkizu, agurtzera, eta, bai. Eta orduan, hori, ipatuta, badaudela entzule fidelak, baina egia dela ere, ez dagoela entzule base handia, imaginatzen dut, disko bat ateratzen duzunean, hau ez dela Euskal Herriran mugatzen, edo mengo entzule base txikiago batera, baizik eta badela atzerrian, bai izan Frantzia, izan Espainiako estatu mailan, edo agian urrutigo, estatu batuetan, edo entzuten diren disko bat, gainera ingelesez kantatuta ere zabaltzeko kasu honetan errexagoa da. Ezakit, ala da, ez da, eta ala bada nolako harrera eduki du diskonek atzerrian? Uste daukela garrantzia zenek argitaratzen dizun diska, ez? Zu, musikari bezala beti jo ditzazkezu, ikutu ditzazkezu ate asko, hizkuntzak agian inglesez abestuta, kanpoan bai lagundu dizazuke, hemen batzuetan ate batzuk ere itxi ditzazkezu hizkuntzagatik. Orduan, depende zenek bultzadatxo bat ematen dizun, bai ate batzuk iriki
ditzazkezu, ez? Zure proiektua aurkezteko, eta diskonekin batipat, argitaratu duen selloa El Toro Records, Kataluniako zigilu bat da, eta, azkenean horiek bai, Estatu Batuetako irratitan jarri dute, Belgika, Frantzia, Alemania. Orduan, pixkanaka, musika munduan gabiltzenak beti saiatzea pixkanaka, pausoak aurrera egiten eta, badakizue. Zaila da, baina polita de bai. Bai. Gaur daukagu denboraldiko azkeneko kontzertu akustikoa. Espero dut urrengo denboraldian ez errepikatzain beste orain egingo duten galdera, baina diskoa 2008koa da. Denok dakigu zer pasatzen 2008an askotan errepikatu dugu hau, baina gainera zuen kasuan aipatu ditugun bi musikariak Frantziakoak ziren. Hau da, asko zailagoa zenuen oraindikan kontzertuak eskaina izatea eta disko hau aurkeztu eta musikari gustatzen zaizuen bezala eta musikazale gustatzen zaiguen bezala holtza gainean defendatzea. Nola izan da hau? Ez dakit sortea eduki dudan edo ate asko ukitu nituen, bai emanaldi asko galdu genituen, jaialdi asko, baina baita jo genituen asko ere, ez dakit egon ginen Segovia, Korzega, Loir, ez dakit, atera 100 gauzak, eta, espero dut horrela jarraitzea. Eta horiek ere 2008an izan ziren, garai horretan edo orain izan dira? 2020-2022 bitartean, bai. Baina bai egon ginen 10 hilabete elkarrekin jogabe. Orduan, gogorra bai, baina denak geunden berdin, orduan mentalizatuta geuden. Izugarrizko askatasuna izango zen, lehen aldiz igo zinetenen hultzara eta hori joal izatea, ezta? Bai. Kristona izan zen. Eta ikusi dut ere, orain ari zaretela kontzerta egiten, bai zure sare sozialetan eta ikusi dut, martxa nahiko polita daukazutela, Logroñon egon zarete, uste dut Arrasaten orain dela gutxi ere, eta hartu zuen martxa pixka bat. Bai, hor gabiltza, pixkanaka, a ber. Zer gainera, zuzenekoak ipatuta, diskonek izugarrizko energia dauka diskoan bertan, baina bada nolabait, zuzenan ikusteko musika, ez? Bai, indar hori, bai, imaginatzen dut, transmititzeko modua, bai, hiru musikariek asko handiagoa izango dela, ez bestela txikia delako, baina zuzenekoa beste gauza bat delako. Bai, azkenean batiak hor daude eta jendea, orduan feedback hori laguntzen dizu, musika beste momentu hortan sentitzen zaren bezala interpretatzea. Bai, inoiz ez ditugu kantuk berdin jotzen. Claro. Kontzertu guztia desberdinak izaten den bezala. Bai. Baina, kontzertu guztiak desberdinak izaten diren bezala, gaurkoa ere, bai, ez da? Gaurko ere, bai, izango da, berezi xamarra, baina uste dut lehenengo kantua eskatzeko moduan ibaga biltzale zeinaki. Bai, uste dut hortik ni joala, jai. Bai, uste dut, gainera, Iker Piriz miresten duen eta Iker Pirizek ere ondo zagutzen duen gitarrista batek egindako sintoniatxoarekin, egingo dugu Iker Pirizikin ara, ze Ander Zubiak egin zigun kantu hau, hain zuzen ere musikariek denbora izan zen ezaten, hemendik ara joateko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, denboraldiko azkena, Iker Pirizen eskutik, Looking at my phone. Nahi duzunean, Iker. All the coins I spent, baby, in every gift that I bought, all the flowers that I pick, baby, in every cloud that we saw, all the hearts that I broke, baby, with every song that I wrote now. All the moments might have been, baby, but still are not. The
light of the lamp, waiting, looking at my phone. Now my soul empty till I get a response from you. All the skies that we flew, baby, and all the seas that we crossed. Now, for the times was the best, baby, for the times was the worst. And all the kisses that I gave you, please, always sweet, never cold. For the dreams might have been, baby, but still are not. Neath the light of the lamp, waiting, looking at my phone. Now my soul empty till I get a response from you. Neath the light of the lamp, waiting, looking at my phone. Yeah, now my soul empty till I get a response from you. Give me a call, and set me free. Yeah. Come over here, we're gonna feel whispering wind in the trees. Neath the light of the lamp, waiting, looking at my phone. Now my soul empty till I get a response from you. Till I get a response from you. Till I get a response. Hortxe ba, Looking at my phone, Iker Pirizen, lehen kantua gure elkarrizketa akustiko hauetan, arratsaldeko 4:29 minutu, badator pixkana, Iker ere gure set akustiko ontara, barkatu gure entrevista set ontara, eta galdetu barko diogu gauza gehiagoren inguruan noski, eta baita aipatu dugun, eta hortxe 2008 kalean den, baina ia aurkezten ari den diskonen inguruan. Gustatzen zaigu Iker, erdiko tarte honetan diskoen sonidoaren inguruan ere aritzera. Ni naiz blues sonidoan aditua, baina buelta batzuk eman eta gero elektrari, esango nuke hartzen zaiola gordintasun handia, hartzen zaiola sonido klasikoaren inguruko borroka bat, sala pilo bat, estudioko salaren presentzia ikaragarria, espazio asko, airea, kasi senti daiteke, taldea nola ari den jotzen, zuzeneko giro batetik oso gertu. Ez da gizte sonidoren bila ari zinaten, niri behintzat hau sortu dit diskoak. Ondo harrapatu diozu, Inigo. Azkenen, gauden bilatzen pixkat naturaltasun hori, dena toma batean grabatzea, instrumento guztiak batera, areto berdinean, eta, akats... Imperfekzioak hor daude? Hor daude, baina horrela da bizitza, musika, eta hori bilatzen genuen pixka bat.
Esan da bezala horre bide lagune izan dituzu, zurekin Abdel Bipop eta baita Andy Martin bera ere. El Toro Recordsen egin duzue lana eta Mike Marikondaren eskutan jarri duzue lan hau. Ezagutzen zenuen lehenagotik, ez dakite aurreko diskoetan ere berarekin lan egindako ote zinen? Ez, ezagutzen dituen berak egindako lanak, masterizatutako lanak eta naztutako lanak, baina inoiz ez nuen berarekin lanik egin. Bai. Eta nolako izan da esperientzia edo ze transmititu dizu? Hombre, background handia duen pertsona da, orduan beti da berazgarria, gutxienez niretzako izan da, berarekin lan egitea. He was trying to bring me back home. El Toro Recordsekin lan egindakoen artean badira, zurekin ere lan egindako batzuk, lehen aipatu dizut mikrotik kanpo, Nico Wayne Toussainten presentzia diskoan, eurekin lan egindakoak dira Greg Izor, Victor Puertas eta bestein bat, diskontan kolaborazioarek egon dira, tartean Nico Wayne Toussaint horrena, laizzer Euskal Herrian ikusteko aukera izango dugu gainera, baina aspaldiko laguna duzu, esango nuko, kontzertu batzuk izan direla, baita Euskal Herrian ere elkarrekin egindakoak, ez? Bai, nik lehenengo aldiz ikusi nuenean, neuzkeen adibide, uste, 23 urte, eta berak ja Altxerri Jazz Kluben Donostian jam sesionak egiten zitun, ja bere taldeakin, ni baino pixkat heldua da, eta ni area juten itzen, jotzea, eta hor ezagutu nuen oain dela ja, hila 20 urte, eta hemendikan 6 urtetik ona, hasi naiz berarekin, regulartasun batekin lanean. Kolaborazio paralelo asko ere izan dituzu azken aldian, gero galdetuko dizut, garai bateko de romantiko zengatik, bakarkako lan asko egin duzu, duela gutxi ikusi zaitut jotzen, oraintxe burura etzaiten etorreko teklista batekin ere... Hemengoa? Paul San Martin? Ez, Paulekin ere aritu zara? Nirek Mokar, Pariseko pianista. Hori da, pianista eta organista da bera, ezta? Bai, más bien pianista da, baina organoa jodezak, Ja. Baina bera bugi pianoan dago horre espezialituta eta hori hausnartzen du, gehien bat. Eta horrekin eraritu zara. Akaso bluesak estilo bezala ere ematen du, anistasun horretan mugitzeko aukera, batzutan bakarrik aritzeko, bestetan aipatzen ari garen proiektu berri honekin aritzeko, edo beste batean pianista batekin, edo Paulekin, edo aritzeko, ez? Bai, laguntzen dizu, estilo honek hori, bakarka, duo, hirukote bezala, bai, eta batzuetan aurrekontua kontratatzen zaituen aurrekontuak zer ikusia du, baina bueno. Denak ere hartzen du zentzua zuentzat, alegia, esango nuke eta galdetu behar dizut. Nola iristen zaren bluesaren pasiontara, eta nola iristen zaren pasio hori, zure ogibide bihurtzera, eta horren arira, gitarra eta ahotsean oinarritzen dela, zure kasuan guztia, horrexegatik bakarrik aritzea ere, badela aukera oso zilegi bat eta oso ona, ez? Bai, egia da, bai. Zugu atzezea Inigo Zumbeltz musika den da. Bai, noski? Hor erosin dituen txikian itzanen nere blueseko lehenengo bidiskak, eta hor hasi zen pixka bat, bidai hau edo, ez nekien hau izango litzatekeela nere, ogibidea, bai. Ogibidea, baina, hor dago, eta, Zumbeltz musika den da, hemen... Zuk ez ezagutu irekita? Gure kalean zegoen musika den da... Bai, entzuleak kokatuko du, Iker Piriz Tolosarra da, Goiuri eta biok bezala, eta Agus Bazkezek urtetan kudeatu zuen Zumbeltz izeneko musika den da bat. Instrumento asko zituen, egia esan galbide bat bazen musikarion, Zara joan eta ez dakit, gitarra akustiko bat balima zenuen, ark bat zuen, nailonezko admira bat, baina hola, katagoiarekin, eta ez da izen jo, eta gitarra hau, eta gero bazuen teklatu bat, eta bazuen perkusioko txorrada bat, eta ez zituen ikaragarrezko instrumentu garesti eta goimaiakoak han izaten, bestela ekartzez eskizun, baina antzituen tresnatxoekin ere txoratzen ginen batez ere gaztetxotan, eta ez dira inbeste urte izango, baina 10 urte igual izango dira. Bai. Itxizutela? Gehiago. Bai. Nik ezagutu dut, Bai, zen ere lagun batek pentsatu zuen, oso gazte ginen, baina pentsatu zuen, eta esaten badiot nik hartuko dudala den dau, eta horrela nik hemen egingo dut lana, eta naiz unibertsitatera joango. Eta ez zion galdetu? Eta azkenean ez dakit zertan geratu ziren, baina etzen gertatu. Egia esan, luxu bat izaten da, ez? Etxetik gertu musika instrumentoa izatea, hiriburuetan bizi zareten entzuleok, nahiko erraz izaten duzue, Bilbon dozena bat musika dena izango dira, Donostien dozena erdi bat, hemen baditugu, erdi gertu, Enrico Rubiñosek badu Ibarran, nola, tukuru, truku? Turruku. Eta horrek aukera ematen zuen, askotan, pua batzuk behar dituzu, musika kuaderno bat behar duzu dozien transkripzio egiteko, oso gauza txikietan ere eskure eukitze hori oso gauza hona zen, eta
Tira, bandik abiatu zen zure pasioa, eta pixkana gitarran lehenengo esango nuke, eta kantuan ondoren joan zinen murgiltzen, baina esate dudan bezala oso eroso sentitzen zara, ez, proiektuaren ardatzean ahotsa eta gitarra dituzula, eta horrek ere ematen du, ez, askatasun hori, ahalduntzi hori, bakarrik joan, edo bandarekin joateko, edo nola ere, bluesaren, leno, Iñakik aipatzen zituen erraioiek, oso aurrean kokatzeko eta oso pasiotik, oso harimatik lan egiteko, ez? Orain bai, baino kostatu zaite bakarka jotzea. Osea, lan sakona egin dut horrekin. Gutxienez nik agian beste batzuk, behientzako erresa da, gitarra, ahotsa hartu eta hor eszenatoki erdian jarri bakarka, baina nahi lana kostatu zait, eta orain asko disfrutatzen dut. Badira gitarrista inkonformistak, gitarrak kolekzionatu eta erosten dituztenak, beste batzuk gitarraset txikiago batekin eta oso kutxuenak dituztenekin horiekin ondo moldatzen dira. Iker Piriz zeinetako da? Lehenengoa. Asko eta asko. Nik gogoan dut, garai batean Gibson SG bat zen, ez, gorria? Bai. Zure gitarra zentrala, kutxuna. Anaiak dauke bain. Anaia dauka, beraz ja historiara pasada. Oin dauket beste bat oegoa. SG ere bai? Bai, zarra, 63. Garren urtekoa. Bai. Zema gitarra ditu Iker Pirizek oraintxe? Zakit, tamabi, mairu, zakit. Wow. Gehi bajo, bateria, hola, bueno, bakiz. Batzeko mikro, gordun. Baina gaur gurera gitarra akustiko bat ekarri duzu eta gitarra akustiko berezi bat ekarri duzu. Konta iguzu zerbait gitarra horren inguruan. Agian zuk ere ezagutzen duzu zigilu hau edo marka hau da Harmony, da estatu batuetako Chicagon egiten zien, eta supermerkatutan saltze zituzten, horre urte horietan. Berez gitarra txarrak die, baino, bueno, bere soinu berezia daukate, pixkalko gorrak dira eukitzeko, baino, ezakit, toke hori edo doin hori daukate, musikarantzako aproposa dela, estilo musikarantzako. Bai, ezagit gazteleraz txilloi esango litzateken, ez? Puntu, pixkate... txillon? Bai, agresibo puntu bat edo gogor puntu bat sonidoan. Bai, agian bai. Bai, tapa de pino ezakit nola esaten den euskeraz, baina eta horrek bai ematen dio... Pinuzko tapa. Eso es, bai, eso es, pinuzko tapa. Bai, toke bate oso frekuentzia agudakor daudela oso presente. Oso presente, ez bai, agudo. Bai, nik txillon dio denean, ezagit, oiu katzaile, edo ez da, nola izan agudoen ez, presentziatoz inkomodo xamarra. Hitz egiten dezu euskeraz, Bai, baina ez da egite txillon hori nola esango zen egiten. Guk teknikarien artean ere euskeraz, ez da egit, Anders Zubiagarekin, edo Gorka Urrarekin, edo Beñatik erabiderekin itzen gano, bai, hau txilloi xamarzeok, esango genuke, eta listo. Mugiakari edo lago zerbait, sekula entzun. Nik uste garratza igual izango zela. Bai, horrelako zerbait. Aizue, gitarra garratz eta goxo hori entzuteko irrikitan gara, eta Iker Piriz badoa, bigarren kantua eskaintzera. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan Iker Pirizen eskutik bigarren kantua. Jamin Place, nahi duzunen Iker. If you ever been walking along, feeling that each step is heavy like stone, you don't have to worry, no, 'cause the memories remain, always gonna be with you, always be with you. If you ever sleeping in the rain, your tears joining the cold water of the lake, you
have to worry, no. Memories remain, always gonna be with you. Always be with you. Ooh. Love is a divine grace, a truth it cannot compare. Ooh. Heart won't need anything else. It's pure and intense, like your face, like your face. If you ever been walking along, feeling that each step, girl, is heavy like song, you don't have to worry, no. Yeah, memories remain, always gonna be with you. Always be with you. Ooh. Love is a divine grace, a truth it cannot compare. Ooh. Heart won't need anything else. It's pure and intense, like your face. Love is a divine grace, a truth it cannot compare. Ooh. The heart won't need anything else. It's pure and intense, like your face, yeah, like your face, like your face. Oh, like your face, like your face. Wow, hortxe ba, Iker Pirisen bigarrena. Oraindik azken minutotxo batzuk igaroko ditugu berarekin, beraz, etorriko zaigu gure entrevista setera. Ez dakit Goiurik sarraskia prestatu duen? Nik galdera bakarra. Galdera bakarra? Bai. Nio sarraski bezala aurkezezakegu? Sarraskia da. Sarraskia da. Sarraskia da, oso. Sarraskia bada, sarraski sarrera eta dena okiko dugu gaur, ez? Bai, galdera noski. bat izan arren. Entzun, Iker Piris. Sarraskia. Ai. Ni letrak entzuten ari nintzela, izue. Ez dut gezurrik esango. Kezkatu egin naiz. Ama. Bai, ze hasi naiz, eta entzun dut adibidez Good Husband abestian I know I did you wrong, hau da, badakit gezki portatu naizela zurekin. Out of Control abestian I'm not going to do it again, hau da, ez dut berriro egingo, hitzen baten dizut. The Bolt abestian I won't do it no more, berriro, ez dut berriro egingo. Eta esan dut, bada, nik disko hau poliziaren gana eramaten balin badut, honek froga gisa balio du. Zer egin du Iker Pirisek hain txarra dena? Guazen hemen galdera bukatzea. Iker Pirisek idatzi ditu hitz hauek inork hitzetan erreparatuko ez balu bezala. Eta etorri dago Juri eta hasi da dena begiratzen. Ezin dut gezurrik esan, egia kontatu beharko nuke, eta batzutan hobeto da ez kontatzea. Etxean ustea. Oso ondo, gustatzen zaitu. Sentitzen dute. Iba, deja vu. Zer? Hau pasa zaigu artista gehiagorekin. Bai. Letrekin esatea Goiuri, hau ez dakize. Eta sentitzen dut eta zuk lasai. Bai. Ui, abai. Hau pasada, entrevista asko izan dira. Mila esker zuen ulermenagatik. Ba,
Eta beste galdera badaukat, baina pixka retorikoa izan daiteke. Badakizu diskoan zenbat baby esaten dituzun? Zakit. Kontatu beharra. Asko. Hori da nota blues bezala, ez? It's blues itza, baby. Ondo enkajatzen du, beraz. Agurtu horretik Iker Piris, noiz izango dugu Iker Pirisen proiektu anitzetakoren bat zuzenen ikusteko aukera, bazabiltza, uda dator, jaialdiak badatoz, zein da martxa? Hemen gertutik, Italiatik Marco Pandolfi dator, taldearekin, laukote bezala, eta ongo gea 13 Legazpin, 14 Ordizia, 15 Arrasate Blues jaialdian, 16 Vitoria, 16 Getxo, eta 17 Vitoria. Wow, Ordu, giratxoa, Bai, eta horreko astegura Madrid aldetik ibiliko gea. Bai. Iker Piris, benetan eskertzen dizugu, guretzat tarte hartu izana, urtea horrela amaitu daiteke, gitarra, supermerkatuko gitarra eder horren doinua eta zure ahotsa uztartuta hemen bigarren kafean zuzenean zuentzun da, eta aizu, iritsiko dira proiektu gehiago eta izango dugu itzordu gehiago izateko eta egiteko aukera. Mi esker haintoki zoragarrira gonbidatzeagatik, eskerrik asko. Bagoaz aurrera Iker Pirise agurtuta, baina Iker Pirisen kantu hau entzuten utziko zaituzte gurengo, Good Husband. Gramofonoa. Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea. Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango euskal etxe gonbidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80garren hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki-poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster hartio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urtetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko, Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok, 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz,
Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, Minu egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Badira kontu batzuk, heldu behar zeniekela konstiente izanagatik beste aldera begiratzen duzuna. Adibide ezagunenetako bat, alarma. Izan ere, hain tentagarria agertzen da atzeratzeko aukera, ez pentsa, badaude gehiago ere, besteak beste softwareak. Software libreen alde zaude, badakizu burujabetza maila zibernetikora ere eraman behar dela, baina, zeinen erraza den jada ezagutzen duzun Windowsa erabiltzea. Nonbaitetik astearren, Gorka Julio Talagios kooperatibako kidearekin bildu gara, ziberburujabetzaren gainean hitz eta pitzaritzeko. Ezikusiarena edo jakinezarena egiten diogun beste alor bat kutsadurarena da, zehazten hasizkero farmako kutsadura esaterako. Zer, medikamentuek kutsatzen aldute ba? Ez egin despistatu plantarik, saioa Domingo farmazialaria eta Osakidetzan Debagoieneko esiko langilea datorkigu azalpen emaile eta. Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta energia aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Jo sóc més de gràcia i mala sang. 3 minutu hemen txegara, bigarren kafean naiz irratian, eta kantunen atzetik Kolonbiara begira jarriko gara. Eta gero barrura begira. Gartxotun sain etorriko da eta nora ez eroso aurkeztera. Baina bitartean gozatu. I ara ens toca decidir el que sempre caiem al llit. Barcelona o Madrid. Tú y yo nos conocimos hace 6 años. Fue durante el Erasmus en un cumpleaños. Fue justo cuando ya se marchaba el verano. Tantas noches oscuras con vino borrachos. Y aunque intento ser sutil, ahora toca decir
ens toca decidir. Millor no dir-nos res al llit, ni a Barcelona ni a Madrid. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Quédate conmigo, habrá dulce abrigo. Quédate a mi lado, no tendrás reparo. Quédate. Iñigo Goyuri eta entzuleok, badakizue, hainbat arrazoi tarteko, Kolonbiara asko begiratzen duen pertsona bana izela, lana, beste zereginak, badatzo, ni neu soilik ez, mundua izan zen Kolonbiari so egontzena. Eta naiz eta gure dabietan egia esan, oihartzun handiegirik ez duen izan, atzokoa mugarri garrantzitsua izan zen Hego Amerikako herrialde honentzat, eta baita gatazka armatua bizi izan duen edo bizitzen ari den herrialde guztientzat. Noski, gurea barne. Ziurazki gogoan izango duzue 2016ko azaroaren 24ean sinatu zutela baka akordioa Kolonbiako gobernuak eta FARC erakundeak. Honekin mende erdiko gatazka armatuari amaiera eman zioten edo behintzat asmorrekin sortu zuten. 5 urte eta erdi bete dira dagoeneko, eta Kolonbian buru belarri aritu dira ordutik bake egintzan. Izan ere, argi zuten, atzera bueltarik ez zuen erabakia zen, itxi beharreko zauria. Baina, zauri bat osatzeko, zauria ez hitz egin behar da askotan. Hitz egin eta entzun. Esateko hainbeste duten hoiei entzun. Normalen isilduak, zanpatuak, erailak izan diren hoiei entzun egin bertzaie. Ahotsak kendu nahi izan zietenei, hoiei ahotsa eman, eta alde bateko zein besteko biktimei, eta haien senidei eta komunitateari. Eta hain zuzen ere, lan horretan aritu da egiaren batzordeak. Gaur arte, eta jarraituko dute. Gatazkaren ondorioak aztertu dituzte, gatazkaren ertzetara jo dute, ertz batera, bestera, eta atzo, hilaren 28an aurkeztu zuten azken txostena deiturikoa. Presidente Francisco de Ruxek hitz hauek erabili zituen aurkezpenean. Etorkizunerako itxaropen mezu bat daukagu gure herrialdez zauritu eta apurtuenentzat. Gure duintasunari aurka egiten dieten egia deserosoekin. Hoxe, entzuten ari gara, esaten ari dena. Verdades incómodas que desafían nuestra dignidad. Egia zailak, guztientzako mezu bat, gizaki gisa, edozein delarik norbere iritzi politikoa, kulturala, sinesmen erlijioso, etniko edo generoa. Traemos una palabra que viene de escuchar y sentir a las víctimas en gran parte entzutetik eta sentitzetik datorren hitza dakargu. Bai gure herrialdearentzat, baita erbestetan daudenentzat ere. Memoria mantentzeko borrokan daudenak entzutetik negazionismoari aurre eginez, baita ere erantzunkizun etiko, politiko eta penalak onartu dituzten horiei. Intolerable de un conflicto en que el 80% de las víctimas eran civiles. Egiazko mezu bat, onartezina den tragedia honetan, gatazkaren biktimen 80% zibilak izan zirelako. Y que sea en la puerta de mi casa, porque yo me muero en tierra mía, y a mí de esta tierra no me sacan, ni a mí que me disparen de frente. Eta hau entzun da, gauza datorkit burura. Imaginatzen duzue horrelako zerbait hau gurean? Batzorde independente bat, Euskal Herrian bizi izan dugun egoera aztertzen?
alderdi politikoak alde batera utzi, ditxotzozko errelatorren alde batetik edo bestetik tiraka ibili beharrean, alde guztiak aintzat hartzea eta txosten bateratu bat argitaratzea. Eta bueno, daukagu adibideak eginda lana, ez ezagunaztu foro sozialak egiten duen lan eskerga, egiten duen lan hori, baina aski ongi dakigu ere zenbat traba jartzen dieten, eta alderdi konstituzionalistek edo leporatzen dietela beti alde batekoak izatea, nahiz eta egia ez izan, eta bai alde batetik eta besteekin hitz egin, gurean oso zaila iruditzen zait, eta are gehiago, atzerago joan gaitezkelako, eta pentsatezak logo trantsizioan geratu zena, ez? Hartu genuen alfombra bat, alfombra azpian dena eskutatu zen, adostasunaren izenean, eta arrakala eta arazo pila sortu ditu horrek, eta hor jarraitzen du alfombraren azpian. Bai, esan ez dakit zenbat errentagarritasun politiko atera zeion gatazkari atzerrian, baina gurean etekin politiko asko izan da jokoan, eta hori horrela izaki, egia da oraindik ere alderdien logiketan jarraitzen duela, ez, gatazkaren kontakizunak, eta bueno, eta eure esku dagoela neurri handi batean oraindik gatazkari konpontzeko geratzen zaion eta pixkanaka gertatzen arien pausoiek ematea, ez, beraz, ez dakit, ez da itarretxa iruditzen, ez. Niri burura etorri zaizkit bakearen artisauak, gainera dela kontzeptu bat asko gustatzen zaidana, bakearen artisagoa, eta hemen ondo ezagutzen ditugunak, eta bueno, izen batzuk etortzen zaizkigu burura baita, baina hori etorri zait burura esan bezala, baina zoga aipatu duzun oraintxe bertan zenbat oztopo jartzen zaien, ez? Horrelako elkartei edo horrelako ekintzaiei benetan aurrera eramateko behar duten guztia. Nigo gogoan daukatena da, nik ustu Kolonbiara joan nintzen, bake akordio hau sinatu eta egun batera, edo bi egunetara, edo justuan negoen, edo momentu hori izan zen, eta jendearekin hitz egitean, eta batekin hitz egitean ezetzaren alde zegoen erabiltzen zituzten argudioak, eta manten zutziala hemen alderdi konstituzionistek eta erabiltzen zituzten horien kalko bat zan. Eske, bakea sinatzen badugu, beraiek zituzten farkagatik irabazi egin dute. Eta ni baino nola irabaziko du herrialdeak, ez? Denek irabaziko dezue. Ez da bakea nahi deguna, baizik eta hauei irabaztea. Eta, bueno, ematen duenez, irabazi nahi zuten horiek ez zute irabazi, eta bakeari da irabazten, nahiz eta indikan asko dagoen egiteko. Eta nik aipatzen izuen, bai sarreran, bai mikrofonotik kanpo, nahiko garrantzitsua zela atzo gertatutakoa Kolonbian, eta nik uste dut, orain txekundatu genean, ze zaila den hau Euskal Herriera eramatea, edo beste gatazka batzutara eramatea, hori dela adierazle oso garbia gaurkoak, atzokoak barkatu, egiaren batzordearen lan honek izan duen garrantzirako. ¿Qué será que los ricos quieren todo regalar? ¿Qué será que los ricos quieren todo regalar? ¿Qué será que los ricos... Bidea geratuko dala ere? Bai, asko dago oraindik egiteko, bakegintzan Kolonbian, hori ezin daukatu, esparru askotan gainera, baina bueno, itxaropen haizea ere dagoenik ezin daukatu, eta aldaketa haizea, ez? Horren erakusle da, aurrekoan Gustavo Petrok irabazi izan da hauteskundeak, ezkerreko presidentat izango du Kolonbiak, eta gainera presidente hautatu berri honek parte hartu zuen atzoko ekitaldian, eta hitzetik badakizue zeinek ez zuen parte hartu, oraindikan presidente den Iban Duque, eta badakizue non zegoen? Bai, badakit. Ez tren batean ez zegoen, nik ere hasieran pentsatu tren batean zegoela, Portugalen zegoen. Espainian egonda, Portugalen egonda, bidaia diplomatiko bat, azkenen finean bera bendikan da presidentea, eta esaten dutenez... Bueno, Espainian harrera egin dizazuen, presidente izatea ere ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa, gainera ingurertatik amazatoz. Hori da, beraz, hemen edo zein jartzen izu alfombara gorria, egia da, kasunetan orain di presidente da duke, baina. Dena den... Zer junda, esan dezu Portugalera? Bai. Aian orduan mirari bat eskatera. Bantzeko zerbait. Eta Patxi Lopezekin ez da bildu? Ez dakit.
agian dago, ere? Patxi Lopezekin Madrildik tren bat hartu eta Portugal eruntz. Venga. Izango zen polita. Zen oso polita. Fatimako ama Virginari mirari bat eskatera. Adibidez. Bai, esaten dutenez, Iban Duque eta bere sekito guztia Fatimara jontzen, eta... Zuk serio esan duzu brometan nahi zinen. Serio? Serio, uste nun broma zala eta... Uste nun brometan esaten zuen. Fikziak errealitatea gain dituzuela. Ez, broma zan, baino... Baina etzenekien benetan gertatu zenik, hori da hori. Eta baino enau harritzen. Ba hori, bakearen txostena irakurtzen ari ziren bitarte, ezakit une zehatz igual lantzen, baina bakearen txostenari buruzizketan ari ziren bitartean, Iban Duque jauna, hortxe zegoen, Fatimako ama Virginarekin solasean, Kolombiaren alde errezatu omen zuen, zagitu ustetu betala zer esatea, ez? Bueno, igual bai, esan dezakeguna da, nola Iban Duque uribista den, eta Uribe izan zela akordearen kontra gogorrenen egin zuen pertsona, eta kasualitatez lotura astua duela bai paramilitarrekin eta positibo faltsuekin. Zagit bakizuen zer den positibo faltsua? Ez, bai niri... kontzeptuak sonatzen ditu, baina ez da gizarren. Da, Kolombiako kontzeptu triste da gogorretako bat. COVID gertatu zitzaidan niri. COVID-arekin gertatu zitzaidan niri. Positibo faltsua. Ojala horrela izatea positibo faltsu guztiak, ze kontua da bere momentuan, militarrei, gatazkaren une krudelenean, dirua ematen ziotela hildako gerrillari bakoitzagatik. Eta dirua ondo pagatuta, hiltzen zuten gerrillari bakoitzatik. Zer pasatzen da? Gerrillari etzirenak ere hiltzen dituzten. Militara izan zutela, bueno, hemen diru erresa daukat, eta hiltzen zutela eundaka eta milaka nekazal gunetako jendea, jende gaztea, jende txiroa, jende pila bat hiltzuten, gizonezkoak, emakumezkoak, aurrak, nerabeak, zaharrak, herritar xumeak hiltzituzten, eta hori da positibo faltsua, eta bueno, horri buruz jarraitzea, hobez jarraitzea honen inguruan, eta hobe, esan dugu Gustavo Petro presidente berriak Italian egontzela, eta inigo jartzen badiguzu bere esanak asko zobego izango dira. La aproximación a la verdad no puede ser considerada como un espacio de venganza. Bakera gerturatzea ezina mendekurako gune bihurtu. Ez da izan armen edatzerako orain hitz bihurtuta ideia ikusmolde gertatutakoaren interpretazio. Concepciones e interpretaciones de lo que ha acontecido. Errelato bihurtuta milaka herritarren narrazioak bildu ditu txosten honek. Ez da dine izan mendekurako gune. Miles quizás que construyeron este informe, no puede ser un espacio de venganza. Tiene que ser mirado y creo que ese fue el objetivo de la creación de la comisión. Bakerako tresna gisa sortu zen eta horrela ulertu behar dugu. Precisamente como la posibilidad de una reconciliación, de la convivencia. Txostena eta batzordea bakegileak dira. Izan dadila hau guztia berradizkidetzeko, bizikidetza nazionalerako eta bake sozialerako. Te pintan con la mano que los junta, la comodidad es comedida, cada ciudad se cree un estado, por unos cuantos dividida, el presidente cambia hasta las... Badago desberdintasuna, presidente baten eta bestearen hitzen eta hitz falten artean. Eta bueno, txostena oso luzea da, esan dugu 5 urteko lanaren ondorio dela, jende pila batekin itzen dute, milaka Kolombiarekin itzen dute, orduan hau dena gaur aletzea zaila da, gehiagizkoa ere izan ziteken, orduan animatzen dugu jendea egiaren batzordaren webgunera sartzea, gazteleraz Comisión de la Verdad deitzen da, baita ere komunikabiletan edo begiratzea, eta hor ikusiko dute dagoen guztia, baina txosten honek ez du bakarrik soilik atzera begira egiten, baizik eta etorkizunera begira ere jarri da, eta hainbat proposamen edo gomendio egin ditu herritarrentzat, herriarentzat eta politikarientzat. Eta horietako batzuk aldetuko ditugu oraingoan, lehenengoa izango litzateke bizikideratzeko itun nazional bat. Zagun aztu, aipatu dugu uribismoa, aipatu dugu lehen aldiz ezkerreko gobernari bat egongo dela presidentzan, baina oso herrialde polarizatua da Kolombia. Izan da eta oraindik da. Eta gainera polarizatu izateaz aparte, oso garrantzitsua kontuan eukitzea, biztanleriaren zenbat
euneko zenbatekoak pairatu zuen gatazka hau. Zuzenean edo zeharka bai familiar bategatikan, edo gauzatetik edo bestegatikan, Kolonbiaren 20% da biktimaren gatazka. Gatazkaren biktima. Gatazkaren biktima, bai, barkatu. Gatazkaren biktima. Eta esaten, o zuzenean biktima izan delako, edo zeharka familiarren bat atxilota izan delako, edo desagerrarazi dutelako, edo dena delakoa, biztanlerien 20%. Eta Kolonbiako biztanleria ez da txikia. Eta herritar guztiak norabide berean arraun egitea garrantzitsua dela esan du egiaren batzordeak, lehen aipatu dugun Francisco de Rux gatzu irakurri zuen, eta aipatu zuen gakoetako bat izan behar duela biztikidetzako itun nazionala. Baina horrekin batera, bakegintzan eta bakegile izaten jarraitu behar da, eta 2016ko bakagordia aipatu dugunean, FARC aipatu dugu, baina FARC ez da Kolonbian dagoen eta egon den gerrilla bakarra, gerrilla askoz gehiago daude, eta horietan ezagunena ELN izango da. ELN-ekin aurreko gobernuak egin zituen bake elkarrizketak, bertan bera geratu ziren, ez zuten ezer lortu, eta egiaren batzordeak eskatu du, har dezagula berriro bakearen bidea, hasta dira berriro ELN-erekiko elkarrizketak, eta ea apurka bai ELN-erekin bai beste gerrilla txikiagoekin akordioetara iristen den, eta posible den bake iraunkor bat 50 urteko gatazka baten ondoren. ELN da Ejército de Liberación Nacional, ez da? Ustez baietz, geraz banez bai. Bai. Eta da, egia dare FARC bizatidan banatu zela orain dela ez asko, eta daudela FARC-eko beste gerrillari batzuk, baina gaur egun dagoen gerrilla handiena edo ezagunena bintzat ELN da. Eta, esan dugu, aurrera begirako gomendio asko egin ditula egiaren batzordeak, eta horietan, hirugarrena edo izango litzateke bakerako eta dizkidertzako ministerio berri bat eratzea. Aipatu ditugu gobernu aldaketak, aipatu dugu Gustavo Petro, eta ez duguna aipatu izan da, bake akordioak sinatu zirenean, Juan Manuel Santos zegoela gobernuan, baina oso gutxi irantzuela gobernuan segituan sartu zela Iban Duque, eta noski, Iban Duque sartzarekin batera, bakearen, edo bake akordioaren, hobeto esan da bake akordioen alde, etzegoen gobernari bat sartu zela, orain Gustavo Petro dago, eta badirudi baldintza gehiago bete daitezkeela bakerako, gainera orain berri gerdetiren hauteskundetan Gustavo Petrok gauza desberdina proposatu zituen, eta besteak beste bere ikurretako bat zen bakegintzaren internazionalizazioa barkatu. Zara bakegintzaren internazionalizazioa, justu atzo geratu zena, egiten ari diren lan guzti hori beste gatazketara eramatea. Apur bat, aipatu ditugun bakearen artisauen lan hori, edo bere garaien Ego Afrikan egintzen guzti hori, eta desmondutu eta besteek nola partatu zuten beste gatazka politiko batzuetako, gatazka militar batzuetako bakegintzan, bake akordioetan, hori xe, Kolombia jarri nahi du pixka bat horren vanguardian eta erakutsi nola egin duten beraiek eta lagundu beste herrialde batzuentara. Eta hori ere uste dute oso garrantzitsua dela, egiaren batzordeko kideek, gaur laizter hasiko den gobernu horrek ere, baina ez bakarrikan kanpora begiratu behar, barrurare begiratu behar da, eta gatazka gehien peiratu dutenak nekazalgunetako jende izan da. Beti dira herritar txiroenak eta baldintza okerretan daudenak gehien sufritzen dutenak, hor zeuden gerrilla, hor daude eta zeuden paramilitarrak, eta nekazaleren mugurietara oraindik ez dira iritsi bake akordioetako gako nagusiak, ez dira iritsi hor nahi ziren tresna guztiak, oraindik oso gaizki dabiltza, eta kanpora begiratzea oso ondo dago, baina horrena barrura begiratu behar da, landagunetako garapen jasangarri hori bada oraintxe bertan Gustavo Petrok eta Kolonbiak dauka meloi handi horietako bat, eta beste meloi bat betikoa poliziak daukan boterea, militarrek duten boterea, esmat, izango litzateke hango antidisturbioek orain gutxi jendea hil dute, protestetan, horiek eskuin muturarekin lerrotuta daude,
Eta beste aldetikan, claro, militarrek, betikoa militarrek bere justizia daukate, justizia militarra, eta giaren batzordeak eskatu duena izan da, giza eskubideen urraketak egon badira, naiz eta militarrak izan, horrek ezin du epaitegitako bidea ezin du izan epaitegi militarrak. Epaitegi sozialak izan barrute eta epaitegi normalek juzgatu behar duzte bere ez, herrialdearen legediaren arabera eta ez militarren legediaren arabera. Eta gaionekin amaitzen hasteko, gu letretakoa gara, baina batzuta zifrek eta zenbaki bat esateak asko esaten du. Eta bukatu nahi nuke Francisco de Ruxek, esan dugu bezala giaren batzordeko presidenteak, atzo erabili zuen esaldi batekin. Nik uste dut honek dena esaten duela. Biktima bakoitzagatik minutuko isilune bat egingo bagenu, 17 urteko isilunea egin beharko genuke. Ondo agatera. Eskerrik asko Iñaki Lasaetura, gai hau gurera ekartzeagatik eta herrialde honen eta herri honen idiosinkrasiaren inguruan eta politikaren inguruan duzun ezagutzatik ere, pixkate guke egoera ulertzeko moduan kontatzeagatik, pixkate jarraituko dugu, Kolombiar giroan Lucio Fugeten set kantu honekin, eta zuek entzule jarraitu hor, bigarren kafean segituan, gartxotun zein izango dugu gurean, hain zuzen ere, Nora Ezeroso liburuaren inguruan arekin aritzeko. La aroma tristeza, la amarga tragedia y aquí todo va bien. Gris humanidad, terca inclemente enfermedad, susurran flores y gaviotas al pasar. Terca inclemente enfermedad, afirman peces y estrellas en el mar. Esan da bezala aurrerakoaz, azken txampan murgildu behar dugu literatura giroan, literatura eta musika giroan ere. Gartxotun zainen presentziak ere ematen diolako musika kutsua, baita haren liburuari hitz egiteari ere. Jarraitu hor, naiz erratian zarete, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.
Soy un aeropuerto condenado a recibirte con los brazos abiertos. Soy un corazón muy viejo, obligado a latir con cada nuevo tropiezo. Soy el tonto del pueblo. Tengo tantas cosas que decirte y muy poco tiempo por mí. No habría que terminar las noches, ni mucho menos comenzar. Aurrikusitako resaka baten kronika izan liteke. Bizitzeko eta hiltzeko nahikoa lasaitasun kontzeptuaren bila eginiko saiakera. Edota terapeutaren aurrean norbera biluzteko lehen bi sesioak aurreztu nahi dituen idazlearen lehen novela. Soy un aeropuerto. Dragoi hegalariekin ari da tarteka. Egiazkoak ez diren hegazkinen, egiazkoak ez diren komunetan erretzen. Baina zer da egia? Te entrego un cielo abierto. Hori eta bestein bat galdera eta zalantza ere badakartza gartxot unsainek nora ezeroso lanean. Batzutan taberna bat izaki. Bestetan hurbiltegian heldu izatearen eta nostalgiaren artean hurbila dabilen gizakia transizioan norabait. Menos comenzar un día nuevo. ¿Para qué? Urrutira heldu ez eta iritsi gertu aspirazioa duena tarteka behintzat. Auskalo, sentsazioa ere badut liburu hau badela, bere burua serioegi hartu nahi ez duen idazlearen lana, eta besteen bat egi eta gehiegi ere jartzen dituela ezpaian. Gartxotun zain, arratsaldeon eta ongietorri bigarren kafera. Arratsaldeon irukote eta mi esker, gonbitatik beti plazerra honea etortzea. Zer da gehiago, resaka aurrikusitako baten kronika, hiltzeko nahiko lasaitasun kontzeptuaren bila eginiko saiakera edo terapeutarekin diru pixkat aurreztu nahi duenaren lana. Ba, entzuten hain nintzen eta aipatutako definizio guztiekin konektatu dut. Nik uste naturalki atera zaiten eta beti egin nahi izan duten zerbait ere badela, idazteko joera gaztetatik eukidet. Eta kaso proiektu berri hau, gau proiektu musikalak aldundun hau ere, normalean CD edo vinilo gisa ateratzen den merchandising hori ordezkatu eta nire buruari omenaldi txiki bat egiteko eta testu ezberdinak batu eta ez dakit. Nire buruari opari bat ere opari gisa ikusten dut liburu. Aipatu dituzun definizio guztioen arira. Izango da terapeutikoa, nire egiak ikusten dira, nire gezurrak ere bai, baino gehien bat izan da bizitza ospatzeko, heldutasuna ospatzeko, heldutasun eza ere ospatzeko, ez dakit, ariketa eta bidaia bat, auto erregalu bat ere esango nuke. Konektatu duzu definizioekin, nik ere konektatu dut asko liburuarekin, susmoa daukat, zalantza daukat eta beldurra, akaso jainkoaren adina gainditu berri duen belaunaldi batek erresago konektatuko duela liburu honekin beste batzuk baino, ez da? Bai, segurenik bai, azkenean beti esaten dut irratian ez diala ikusten gestoak, baina gaur bai. Gaur bai. Hemen bai. Heldutasun, komila arteko heldutasun horrekin, pentsatu nahi ez bakoitzak gure maitasun edo gorrota harreman modua daukagula, edo mota daukagula. Eta bai, akaso, Jesusen edadaren inguruan dagoen generazio horrek gehiago konektatuko du, generazio horri zuzenen eragiten dioten faktore asko aipatzen ditu alako ez. Ez dakit, inguruan daukagun gizartearen diagnostiko bat, daukagun egoera ekonomiko eta soziala horrek nolara egiten digun guri ere, gure ez dakite nostalgiaren jonkiak edo geran hoiei ez. Orduan, bai, pentsatzen dut eta testigantza batzuk jaso ditut, aipatzen duzun konexio horren inguruan. Baina, pentsatu nahi badagoela edadeaz gain pertsona ezberdinentzako tarte bat liburuan, eta abestiekin pasatzen da bezala, inoiz ez dakizu nola eragingo dion zeini eta zerk. Eta orduan pixkat, hortan pentsatu gabe idatzi dut, baino
baino bai, ados nago. Akaso nere edade inguruko hoiek konektatuko dute gehiago hemengo, ez dakit, hegaldi honekin, ez? Hori esan behar dugu bigarren kafearen entzule orok izan gazteago edo helduago konektatu dezakela, ze liburu honen 35. Orrialdira iritsita agertzen da izenburuan, liburuan ere protagonista diren hitz joku horietako bat, azukrezkak. Eta hasten du horrela, bigarren kafea lehena baino garrantzitsuagoa da beti. Horregatik noa etxetik abesti erdira dagoen kotau kafetegira inertziaz ia egunero, eta gaur ere bai. Eta horrek nahi gabean eramango nauni, hau jartzera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zuretzako egin genuen. Igual nik nahi gabe egin izuen ere omenaldi txiki bat badakizue inkostiente eder horretan, ez? Bai, ez esango dut, Gora kafea, ezagutzen azue pixkat hemen. Nire lehen diskoko abesti baten izena kafe bilan abilda. Gaur ere deskafeinatua, baino atxalderdi hontan hemen daukat. Eta bai, bigarren kafeak importanteak dira, eta askotan egunerokotasunean automatizatuta ditugun ohitura horiek ere bai, ez? Osasuntsuak badira bederen, eta bueno, kafea oraindik ere osasunaren erreinuan sartuko dugu. Naiz eta entrevistatu askok esan diguten dagoeneko osasunaren alde edo osasunaren ondorioz baztertu egin dutela, guk oraindik hortxe kokatuko dugu. Baditu gauza honak kafeak. Gure kolaboratzaile den eta erizaina denez gero bere iritzia garrantzitsua delako, esan behar dugu, Idoiak esan zigula, 4 kafe egunean, hori dela muga. 4 kafera arte ondo. Gauzat esan bizut, Jainkoaren adina, Jesusen adina atzean utzi dugun horrek 4. kafearekin jarazoak baditugu. Gero lo egiteko. Ondo egia. Nikoenik limite hori ez eta askotan pasatzen, aseke osasuntxu nabilo haindik. Kafean ekin harremanetan, bai. Eipatu duzu bigarren kafeari omenaldi bat egiten zeniola, hitzoietan. Omenaldi asko daude, aitortza asko daude liburu honetan, hasi zure batik, jarraitu Juan Josetik eta haren inguruan kontatzen dituzunetatik. Amari egiten diozu oso aitortza sendoa. Eta esaten diozu iari eskaintzeko duzuna zure oreka emozionalaren inguruko etengabeko borroka edo lorpen saiakera hori dela. Oreka emozional hori eta gero hitz egingo dugun baduzu egindako omenaldi horien inguruan, badago oso presente liburuan zehar, eta bada uste dut zu zeuk ere oso presente duzun zerbait, ez? Bai, ez dakit titularra handiegia da, baino botako dut. Irutzen zaitez dagoela beste zer, bizitzan. Hala, oreka emozionala dela, benetan tangiblea eta bizi dugun gauza bakarra, eta beste guzti hori ezote dan gailurrean oreka emozionala duen bide sorta bat, o bide zidorrak batzutan inora eramaten zaituz bideak. Baino bai, ez dakit zergatik, akaso ere beti esaten dut etxean jasotako eta inguruan jasotako heziketa orekaz betetako heziketa horrek eraman nau nire bizitzan lehen gaitzat identifikatzea oreka emozional hori, eta lehenesten dut nire jardunean, nire bizitzan, eta beti sentitzen dut ez dakit zor bat dan, baino jaso deten erreinu eder horri zordio dala bizitzan zoriontsu hitzaren oso zalean ez, baina bentsat oreka emozionala helburu izatea eta horren transmisioan ere lanean aritzen, ere xumetasunetik, nire irisgarritasun mugatutik, baina beti saiatzen naiz bizitza ospatzen dituen alde ilunak gorde gabe noski. Aipatu dute aurkezpenean, edo esan dut, sentsazio ere badudala liburu hau, badela bere burua serioegi hartu nahi ez duen idazlearen lana, baina horren kontra, uste dut biak ere badirela, zen momentu batzutan serio ere jartzen da idazlea, aipu batzuk hartuko ditutez, ahaztu zaite aitortzea urgainean ibiltzeko gai naizela Jesus alu horren gixan, baina botere gixan saldu beharrean ahultasunaren gorazarren moduko bat egin nahian aritzen naiz. Edo bihar hitzari beldur pixka diot, motibatzaile bezain sasikume delako, edo gehiago ere badira, nik bere kantu honena sortzeke duen horri kantatu nahi diot gaurkoan. Poesia asko dago eta gero helduko diogu, baina hausnarketa sakonak ere badira, naiz eta orekatzen saiatzen zarela, uste dudan, ez? Tarteka dena espaian jarri, tarteka
norbera mozoloaren parean jarri eta tarteka ura hundi xamarretan ere kokatzen zaren. Bai, pentsatu nahi edozein, arnasten ari den edozein gizaseme bezala, argi ikusten dela bizitza hontan erakusleioa dagola gizartean, ez dezen zu pejoratiboan esaten, baina gera gure barneko erreinua eta gero gizarteratzean inguruan kontekstua dakagu ez. Eta nik, ez dakit nola esan, serio, benetako, azken 10 urtetako gauzarik onen, eta horrelako espresioak beti kontestu eta ez dakit nola esan, gizarte horren baitan ikusten ditut, baino sentimenduak eta sentimendu horiei forma ematea edo ulertzea azkenean bide individual bada, ez? Eta denok bizi dugu ez dakit burua uste gutxi edo gehiagorekin bide hori ordun, nik oso serio hartzen dut bizitza, oso serio hartzen den ere sentimentuen transmisioa. Bestela ez nintzake 35 urterekin ere egiten nahi naizena egiten ibiliko pentsatu nahi dut. Benetan sinisten detelako transmisio eta ez dakit komunikatzeko behar hori ez, nire sentimentuak, eta eraikitzailean zerbait sortzekoa. Baina era berean, eta zuk esan dezunari jarraituz, seriotasuna zer da, ez? Nik serio hartzen dut eta hitzak, ez dakit norbaitek ni baino serio hartzen ditun, baina serio hartzeak ere badauka horiekin jolastea, gauzak ez baian jartzea, eta zure burua ere munturrera eramatea zentzu honenean, ez? Orduan, bueno, sentitzen naiz, egiten detena, benetan egiten dutela, nire barnetik eta leku puruenetik, baina ez nagola gizartearen aurrean hemen edoan kokatzeko gozez. Orduan, akaso horregatik seriotasuna batzutan iskinean utzita ez, baina bai, sinisten dut eta serioari naiz nire sentimendu ninguna nola ez. Hemen edoan ere dikotomia hori ere bada ardatz xamar eta gertzen da etengabe. Bai. Eta dikotomia horri iesi edo plazaratzen duzu, ez dakit tesirik, baina behintzat hausnarketa bai. Bai, hori da, eta azkenean batzutan ere pasa zaite eta jendea galdetu dit, askotan adibide bat ematearren, liburu batek batzutan ere ematen du alako ez dakit posizio sozial bat edo gauza serio bat eta ni jendeari esaten diot, hartu bilabete Google Docsen, idatzi, lagun majo bat aurkitu izugarrizko diseinu polita ingo izuna, 1.500 euro ordaindu 200 kopia batik, imprentara jun eta jazta. Ez da hemen euskal kulturaren kojuntura sozial bat, argitaletxe baten babes hegemonikorik behar, norberaren sentimenduak plazaratzeko, ez? Ez nago beste guzti hoiei lokatza bota nahian, nola ez? Baina musikarekin ere pasatzen da, ez? Zutani edo gu lauro gaur zure etxean erian, noain mudan zaiten nahi alako, baina jungaitezke zure etxera besti bat grabatu eta sareratu gure sentimenduak atxalde hontakoak. Eta nentzako bere alakotasun horrek ere badauka magikotik eta askotan iruditzen zait, leheno aipatzen nuen gizarte horrek batzutan jartzen dizkigula muga batzuk espresatzeko, ez? Eta gero gure buruari jartzen dizkigunak. Orduan bai, ni sentitzen naiz aurreko galderaren arirare dikotomia horretan, ez? Ze puntutaraino batzutan bai inguruak, baino gure buruak ere egiten duen murru funtzio hori ez, eta ze puntutaraino dan gure nola esan ardura hori eraistea ez, modu handi batean, hau da autokonfiantzan pixkat norberak bere lanketa egitea ez, pentsatu gabe nun egongo dan hau, zer izango dan, zenbat edo zen ona edo ze txarra izango dan ez da. Irakur daiteke, Tinder desinstalatzeko, eske ez da nero rolloa, 11. saiakeran nabilela, norberaren diktadura emozionalak. Kuadriaren meloia ere irikitzen duzu, Donostian bizi den gazte baten hiri ereduaren meloia, eta bestien bat meloi, irikita itxi. Liburuak ez du ematen edo ez du helburu esango nuke gai bakoitzaren inguruko tesi bat egitea, baina hor daude, norberaren ajegoiz batean zehar gerta daitezken hausnarketa modura edo. Bai, zen denok beti izaten da kontraesan festa bat, ez? Kontraesanen urtebetetze bat, baina era berean ere denok dauzkagu gure tesiak, meloi berriak irekitzen dira egunero. Kasu honetan, adibidez Donostiako hiri ereduaren guztiz kontra dagoen ni bezalako pertsona bat atzo
Donostian giri batzuei tur gixan aritu nintzen pintxoak aurkezten ez. Badaukat nire kontraesan bat hori egiten, baino hori egiten dut nire sormenaren bideak ez ditelako ematen nire Donostiko pixua ordaintzeko. Eta, bueno, nik adibidez lan berri honetan ere gizatasunetik ekiten dut, horrek sortzen dizkit kontraesan batzuk, irutzen zait Donostia, bueno, zesango ez naiz hemen Donostiari buruz hasiko, zen hitz txarrak botatzen hasiko ga, baino, bai, egunero daude ez, gure bizitzan meloi berriak, meloi horiek jartzen ditugu pixkat balantzan, eta ez dutuz beste inoren ezberdina naizenik, eta jende asko identifikatuko zan orain aipatu dituzun gai horiekin, nik nire sentsazioak transmititu nahi izan ditut, beti ere hitzen reinu polito horretan, ez? Eskez eskisitoa zeaten Donostin bizi nahi dezuenak, Bai, gure auzoan hasi nahi dugunak. Privilegiatuak, baina. Bai. A ber, gero, ere kontuan izan barruzuet tradizio batzuk ondo daudela. Bai. Hori ere kontuan izan, berda? Bai. Badaude harribitxi batzuk liburuan, dendenak ez ditugu gaur aletuko, ze hortarako dago, eta oraindik ale batzuk baditu salgai gartxotun zeinek. Bai. Distribuziori, bai, itzkokoan nahi gabe egin dut, baina egiten ari nintzen bitartean plazera ere sentitu dut, ez dut hartuko. Badakit hori zer da, Oraindik ale batzuk badituzu, eta hortan murgildu garela, ale horiek lortzeko modua zurekin harremanetan jartzea da. Eta oso eskuz-eskukoa izaten ari da oso zuzenek. Bai, eta boira, zurekin ere ala izan zen, eta hori ere ari da izaten gauza oso interesgarri bat. Ez dakit 3 edo 4 soilik bialdu ditutola korreo jun eta gastos de milota olako gauzakin. Eta bestela saiatzen ari naiz, eskuze ematen, batzutan kafe bat lagun, zure kasuan bezala, bestetan jendeak presa duka autobus batetik bestera dijoalako, baina bueno, behintzat nere lana oso gertuko izan kuadrilla edo lagunon, ez dakit bigarren parametro batean dauden ezagun edo ezagun bihurtu diren hoiekin behintzat, pasa alizan dut 5, 6, 10, 20 minutu ordu beteko tarte bat, eta gaur hemen lasaitasun oso hitz egiten ari gan bezala, beraiekin ere hitz egin, ere ez dakit egoera transmititu, eta eman dit aukera bat oso gizatiarra dan interakzio bat sortzeko, ez? Liburu bakoitza saldu beten horretan. Eta hori ere gustatzen zait. Argi dago irismen aurriagoa dela, ez? Igual edo zein argitaletxe edo beste formato batekin, irismen handiagoa izango litzake. Baina, bueno, ez da irismena ukitzeko sortutako lan bat, baizik eta lehen aipatu izuedan bezala proiektu baten arira egindako ilusio pertsonal bat, eta gustora nago jasotako harrerarekin, bai kantitatez eta bai kalitatez, eta, bueno, ala jarrai bezala, ez? Harribitxi hoiek aipatu ditut eta hau bada bat, aletzen joango garen horietako bat, ilobak behin galdetu zizun arima zertzen, etzenekien zer erantzun baina izan daiteke hori, talka bat zu eta zure artean, bide denak kiskali eta ondakin zaurgarrienak alboratuta agerian geratzen den barren zati hori. Bai, izan daitezke beste 1000 gauzare, baina egia esan gogoan daukate inar nire ilobak, eskikiston galdera botatzizkit, eta batzutan gehatzen naiz zer esan jakin ezin da. Bai, arima, motivazioa, olako galderak egin izan dizkit, eta askotan oso zaila da, 7 urteko bati ez dakite hitze xinplekin gauzain komplikatu edo xinpleak eraberean azaltzea, ez? Baina bai, arima ere bada beste gauza askoren artean definitzeko zaila dan kontzeptu bat, eta orain aipatu dezun lerroietan, irutzen zait alako zerbait dela, ez? Funtsezkoa, gurea bakarri dan hori, leheno aipatu dugun kanpo, ez dakit nola esan, kanpo kontekstu hortaz pixkate impermeablea dan gure erreinu txiki hori, ez? Naiz eta badituen zuloak eta sartzen zaigun kanpoko haize hori, igual batzutan nahi baino gehiagotan.
Baina bai, hoixe botako nion, hori galdetu zianen beste hitz batzukin, eta seguruenik patrulla kaninako pertsonajeren bat edo erabiliko nuen, o koloreren bat, baina bera irutzen zait ere, Inar bera irutzen zait arima puro baten adibide garbiena, eta ea 7 urtetan gehatzen den betirako, ustet ezin dela, baina batzuk 11 urtetan gehatu ginen, aseke, beak, aber, 7 urtetan gehatzen den. Inarri egiten diozu omenaldia baita Amari ere, azken horrietan liburua horrelaxe agurtzen duzu, eta uste dut badela oso aitortza edarra eta berezia, eta zure buruari galdetzen diozu edo referentzia egiten diozu, zure kantu berri bakoitzan nola entzun eta aztertzen duen horretan, azken horri horiek ere irakorriko zituen behin baino gehiagotan. Bai, noski baietz. Bueno, nire beti izaten dut, ze esango dut. Talk asko dauzkagu, pertsonalitate ezberdin baino era berean berdina daukagun ere amak eta biok, baino, bueno, lotxigabe esaten dut nire bizitzako pertsonarik importantena dela, nire arima eta gero igual, eta, nire aitari ere bai, noski, baino amatasuna badakizu. Ez dakit, beti babestu izan haute, badakit ere nire ibilbidea ez dela igual oreka emozionala modu errexian lortzeko biderik egokiena. Ez dakit baute dagon, arrelako biderik ere bai, baino beti jaso izan dut amaren gandik eta aitaren gandik izugarrizko babesa, eta beti esaten dut, babes hori dala eta zordi edala pixkat nire bizitzan barruak eskatzen didan, horri jarraitzea, zoriontsu izatea komila hartan edo oreka emozionala helburutzat lehenestea, eta oso harreman ona daukagu, egunero gogorarazten dio nire buruari ze sorteko naizen, tamalez ez delako ohikoena ez, horrelako harreman garden eta benetako aukitzea gurasoekin, eta nik badaukat, eta nola ez, nire sentimendu garrantzizko inguruko hausnarketa batek euki bar zuen amaren inguruko, ez dakit, hitze eder sorta bat, edo hausnarketa sorta bat, eta gainera, spoiler raundirik ez dugu egingo, baino esango nuke ere, naiz eta ez dagoen liburu honetan historia finko batez, ama izan daitekela ere Itakako sasi bide horren nola esan, azken geltokia, ez? Orduan, badu nere bizitzan garrantzia eta aitortu bar nuen liburu honetan, nola ez? Arratsaldeko 6 gertu ditugu, baina gurtu horretik galdetu berri dugu Gartxotun Saini libururen diseinuaren inguruan gau proiektuarekin egiten du batera bat, eta gau proiektu horren zuzenekoetan ere plazaratzen duzuen eszenografia, estetikarekin ere, koherentzia mantendu duzue konta iguzundik etorri den hori. Bai, azken finean, badakizuen normalen musika proiektuek bizirauteko kontzertuetatik aparte, merchandising-a, CD-a, biniloak eta alako gauzak egiten dituztela. Hala ibili naiz ni eta nabil, beste proiektuetan. Baina gau nire proiektu pertsonala da, Gartxot hau, esan nahi du. Eta orduan, musika talde zaratago, sentitzen dut proiektu kreatibo sortzai edo artistiko hitza pixkate gehiagi da. Baina bai, artistikoa. Eta orduan, nahi detena egiteko plaza moduan, ez? Planteatu dut proiektu hau. Eta orduan, estetika, ez dakit, gauzak nola esan, koloreak errespetatu eta zentzu hori bilatzea gauza berri bat izan da niretzat, erronka bat. Jaiotz, Osa eta Xabi Mujika izan dira bai egindako 6 bideoklipetan, abesti bakoitzari atxikitako bideoklipetan, bai zuzenekoetan eta etorriko diren horietan igual norabide artistikoaren erantzule nagusienak, eta mendik besarkada eta muxo ondina beraiei. Eta gero, saiatu naiz errespetatzen liburuan ere bai bideoklipetan, lehen CD-an eta zuzenekotako estetika, ondo esan dezun bezala, eta Ruben Ramos diseinatzailea izan da, pixkate koloreak errespetatu, liburuko igual zati poetikoagoak beste kolore batzuetan jarri, eta pixkat nire Google Docseko 140 horriko zea horri forma txiki bat eman diona, ez? Eta asko emozionatu ninduen, egia esan imprentara joan, eta lehenengo aldiz fisikoan ikusi nuenean, espero baino lodiagoa zen. Eta, normalean gure arazoak bezala, eta egia esan bai, ematen dio horrela lanketak eta gauzak
nola esaten da, kutiziz bezala egiteak horrela gainbalio bat, ez? Eta oso eskertuta nago, beti. Bide lagunez eta askotan ezerren truke edo beraien talentua eskaintzen duten hori oso eskertuta. Gartxotun zain, gure oso eskartuta gaur gurerako bideo egiteagatik, gurekin bigarren kafea hartzeagatik, baina arratsaldeko 6ak ere hortxe bueltan ditugula. Agurtu beharko dugu nora ezer oso Gartxotun zainen liburua lortzeko, Gartxotekin harremanetan jartzea da biderik, zuzenena eta onena eta bide batez kafetxo batekin hartzen baduzu edo bigarren kafearekin, alaxe gozatuko duzu aurre osnarketaren bat berak egingo dizue liburuaren prestakuntza lan hori sola salditxo horretan. Gartxotun zain, mila esker, eta laizter arte, Iñaki Lasa etura, zu datorren urtera arte, bihar dagoneko azken saio izango dugu aurtengo denboraldian, baina zugo juri etzera libratzen, bihar ona. Bihar hemen. Azken eguna daukagu. Bai. Ala entzule, izan ondo, bagoaz, Ariako lankidek hartuko dute lekukoa, naiz irratian. Aio. Keep calm and bigarren kafea.